Zuaietatik hauek sortu zen nolabait ikusi nulako Gipuzkoan hondakinen inguruko eztabaida oso pilpilean zegoela eta aldi berean oso gaiztotuta dagoela, ez? Eta orduan, bueno, pues, pixka bat ikusi nun aizala desbideratzen nolabait jendearen arreta gehiago bilketa modura, ez? Nola bildu behar dian hondakinak, atezate bildu behar dian, bosgarren odokun txiz, ez da gizero. Eta jendea pixka bat astutzen ari zala, hor, benetako mamua, eta benetako inposaketa, eta jendeari benetan beldurra ematen ziona momentu batean zala erroste planta, ez? Eta erroste planta ari hamar urte bete ditu proiektu bezala, hainbat herritan jarri nahi izan dute, eta inork ez du nahi izan bere herrian hartu. Ez bat, eskema horri jarraitu, egitea hamar urte hauetako ibilbide historikoa, erakutsiz, gaur egun pilpilean badagoen arren, hamar urte hauetan ere egon dira, beste hainbat momentutan ere oso pilpilean egon dana asuntua, ez? Eta bestela galdetu ez diezaietela, Urnietako herritarrei, edo Errenteriako herritarrei eta Hernaniko herritarrei proposatu zuenean landarbaso azpian jartzea, eta bar, ez? Orduan, bueno, hori, ikuspegi historiko hortatik begiratzea eta gaur egun eztabaida dagoen ze hortan murgiltzeaz. Nere iruzkin propio batzukin nahastuta. Nik Lasartearekin badauka talako kezka bat, ez? Esan nahi, Lasarte azken finean izango litzateke zubitako roste planta egingo balitz, Gipuzkoan gehien kaltetuko litzateken herrietako bat, Usurbilekin batera eta Zubitarekin batera. Eta ez dut ikusi Lasarten olako gizarten atzun motibagarririk edo txukunik, ez? Eta iruditzeak askoz gehiago aportatu dezakela Lasartek, herri bezala, eta Lasarteko herritarrek ere. Eta iruditzeak pentsatzeko gaia dela hau, ez? Zerkatikan Lasartek ez du noen ikan ere olako erantzunik eman. Baina ez du erroste planta bat bere etxea onduan nahi, zenean kaltea dakarrelako, kaltea osasunaren aldetikan, minbizia erabilea dira erroste plantak, dioxinak eta furanoak eta metalastunak jortzen dituelako, beraz mehatxu bat delako, ez? Eta ze interes dauden hemen? Ba, interesak daude, lobby enpresarial batzuk daude interesatuta gai honekin, mozkin ekonomiko desente lortuko lituzketelako, eta hainbat alderdik ere, askotan gainea, lobby enpresarial hauekin lotura zuzenak eta zeharkakoa dituztenak, baita ere ez, eta kasu honetan nabarmena da EAJ eta PSE ez, daude horrez hartuta.